Bideo honetan esplikatuko dugu limiteak nola egiten diren. Oinarrituko gera dokumento batean ja prestatuta dagoen dokumento honetan. Bueno, hasiko gera esplikatzen lehenbizi segiden limiteak, errazagoa dira ulertzeko eta. Bueno, hemen taula bat prestatu dugu, hemen segida sartu dira, gero gai orokorra, enegarren gaia, eta gero limitea. Lehenengo zutabeko limitea da intuitiboki nola ateratzen den limitea, ze zenbaki ateratzen den limitea. Eta eskubiko zutabean ja nola kalkulatu. Hasiko gera segida errex batekin. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18. Gai orokorra, lehenengo terminoa da 2, bigarrena da 4, hirugarrena da 6, 10garrena da 20 eta n-garrena da 2. Ze zenbakira jotzen du? Infinitora. N infinito denian, oso zenbaki handia dugunean, segida horrek ere infinitora jotzen du. Eta nola kalkulatzen da? Bueno, zuzenean idazten da, derrigorrez idatzi behar da limitea eta azpilan n infinitorantz doanean, hemen zen gai orokorra eta, bueno, kalkulatzeko ordezkatzen da bider eta n-ren ordez infinito eta, bueno, ateratzen da infinito. Beste segida bat. Bat biren, bat laurden, bat zeiren, bat sortziren, bat amarren, bat amabiren. Gai orokorra, bat zati biene. Ze zenbakira jotzen du? Beko zenbakia geroz eta hundiagoak dira. Geroz eta hundiagoa baldin badira, zatikia geroz eta txikiagoa. Orduan, joera du 0ra joateko. Limitea 0 da. Kalkulatzeko era berdinera. Idatzi ondo limitea n infinito nuz duenean, bat zati bien erena, eta bat zati bi bider infinito, bat bi bider infinito, bat zati infinito 0. Beste bat. 2 hiruren, 3 laurden, 4 bosten, 5 seiren, 6 zazpiren, 7 zortziren. Gai orokorra kalkulatzeko alde batetik egingo dugu zenbakitzailea 2, 3, 4, 5, 6 zazpi, hori izango da n gehi 2, hau da lehenengoa 2, bigarrena 3, hirugarrena 4, eta izendatzailea 3, 4, 5, 6 zazpi zortzi, gauza berantzekoa, n gehi 2. Bere limitea zein da? Ikusten dugu zazpi zortziren batetik gertu dagoela, 10 hamaikaren batetik geroz eta gertuko dagoela, orduan joera dugu batera jotzeko, orduan limitea da bat. Nola kalkulatzen da hau? Bueno, egiten badugu, aplikatzen badugu limite era berdinera, limitea n infinitorantz doanean n gehi bat zati n gehi birena, infinito gehi bat zati infinito gehi bi ateratzen zaigu, eta infinito zati infinito, baina infinito zati infinito indeterminazioa da. Gero ikusiko dugu nola kentzen diren indeterminazio hauek. Orain, beste bat. Bat biren, 4 hiruren, 9 laurden, 16 bosten, 25 seiren, 36 zazpiren, 59 zortziren. Gai orokorra, goikoak berreketak dira, orduan n berbi, eta bekoak n gehi bat, 2, 3, 4, 5, 6, Ze zenbakira jotzen du? Geroz eta hundiago, geroz eta diferentzia hundiago dago zenbakitzailean eta izendatzailean artean, orduan infinitora jotzen du. Limitea n infinitorantz doanean, n berbi gehi n berdin, infinito berbi zati infinito gehi bat, infinito gehi bat infinito, infinito berbi infinito, indeterminazioa ere. Baina gu badakigu indeterminazioa da, ez dakigula zein den erantzuna, izan daitezkelako edo zein zenbaki. Baina gu bestera batea egin dugu eta ikusi dugu ateratzen dela infinito. Beste bat. 2 bosten, 4 seiren, 6 zazpiren, 8 zortziren, 10 bederatziren, 10 goiko gai orokorra, 2n, bekoarena, n gehi 4. Ze zenbakira jotzen du? Fijatzen bagera, geroz eta bikoitzetik gertuko dago, 12, 10-en, orduan, limitea da 2. Probatu daiteke zenbaki handilekin kalkuladoran, eta hemen gai orokorrean jarri 2 bider milioia zati milioia gehi 4 eta gutxi gora bera ateratzen da 2. Idazteko limitea n infinitorantz doanean 2n zati n gehi 4, da 2 bider infinito zati infinito gehi 4, infinito zati infinito ere bai indeterminazioa. Hemen daukagu indeterminazio berdina,
hiru kasuetan, eta hiruetan desberdin ateratzen da. Lehenengoan bat, bigarrenian infinito, eta hirugarrenian bi. Beste bat. Bi baten, hiru laurden, lau bederatziren, bost amaseiren, sei hogeita bosten, zazpi hogeita amaseiren, bueno, n gehi bat, zati n berbi. Aurreko baten antzekoa da, espada berdina. Ez berdina da, baino buelta eman da. Hemen genuenaren berdina da, baino buelta eman da. Bueno, limitea kalkulatzen badugu joera da zerora, ez? Lehen infinitora baldin bazen joera oain zerora da. Kalkulatzen badugu limitea, ateratzen zigu ere bai indeterminazioa 0 zati 0. Osa, infinito zati infinito indeterminazioa izan daiteke ere bai 0. Beste segida bat, segida hau berezia da. 2,25, 2,3 zazpi 0, bueno, eta bar. Gai orokorra bat gehi bat zatiene ber n da. Eta hau limitea kalkuladoraz egiten badugu da zenbakia. Orduan hau buruz ikasi behar den formula bat da. Hau da, limitea bat gehi bat zatiene ber n da bat ber infinito, eta hau da indeterminazio hau beti erlazionatu behar da zenbakiarekin. Eta hau justu da zenbakia. Bueno, eta orain ikusiko ditugu indeterminazioak nola ebazten diren, nola kentzen da indeterminazioa. Bi era daude, nagusi, lehenengo era, kontuan izan behar dugu n infinitoruz doala, orduan horrek esan nahi du n oso zenbakia handia dela. Orduan, n-ken bat gutxi gora bera da n, n-ken bi oso gutxi gora bera da n, oso gutxi kentzen diogu, edo n gehi bat, eta naiz eta n gehi hamar izan, infinitoren aurrian gehi hamar gehitzea edo oso gutxi gehitzea da. Orduan gutxi gora bera n dira, espresio guzti hauek. Eta hori matematikoki horrela idazten da, n-ken bat gutxi gora bera n, n-ken bi gutxi gora bera n, n gehi bat gutxi gora bera n, n gehi hamar gutxi gora bera n, eta gauza bera gertatzen da, baldin badaukagu n berbi gehi n. Hemen daukagu infinito gai infinito, baina hau gutxi gora bera ere da n berbi, zergatik. N oso txikila da konparatuz n berbikin. Horregatik gero limitea kalkulatzerakoan, hemen ikusten dugu, limitea n infinitoruz doanean n gehi bat zati n gehi bi, gutxi gora bera da limitea n zati n-erena. N zati n limitea egin aurretik badakigu bat dela. Orduan horregatik ateratzen da limitea bat, lehen atera zaigun bezala. Beste bat, limitea n infinitoruz doanean, n berbi zati n gehi bat. Berdin, limitea n infinitoruz doanean, n berbi berdin uzten dugu, eta n gehi baten ordez n jartzen dugu. Simplifikatzen dugu, n berbi eta n, gelditzen zaigu limitea n-erena, hau da, infinito. Beste bat, limitea n infinitoruz doanean, bi n zati n gehi lau. Bueno, gauza bera, bi n utziko dugu dagoen bezala, baina n gehi lauren ordez jarriko dugu n. Simplifikatzen dugu, bi n zati n da bi, zuzenean limitea bi. Beste bat, limitea n gehi bat zati n berbi. Bueno, n gehi baten ordez jartzen dugu n. N berbiren ordez jartzen dugu berdina, n berbi. Simplifikatzen dugu n eta n berbi, bat zati n gelditzen zaigu, eta hau bat zati infinito 0. Bueno, orain beste era bat. Era hau ja ondo formalizatuagoa dago, eta baina, bueno, bestia bezala aterako zaigu. Zatitu, bai zenbakitzailea eta bai izendatzailea, infinito zati infinito ateratzen denean esan nahi du zatiketa bat dagoela. Eta orduan zenbakitzailea eta izendatzailea dago. Eta biek zatituko ditugu n-eren berretzaile batekin eta baino bietatik handiena dagoena. Osa, bai zenbakitzailearen handiena edo izendatzailearen handiena. Berdin da, ez izatea zatikiaren handiena, baina, bueno, handienarekin beti aterako da. Kaso honetan, n gehi bat, zati n gehi bi. N zati n gehi bat zati n, n zati n gehi bi zati n, goien gelditzen zaigu bat gehi bat zati infinito dela 0, eta bian bat gehi bi zati infinito dela 0. Goien bat zati bat, erantzuna bat. Bestia, n berbi zati n gehi bat. Limitea, ondo idazten dugu, infinito ordezkatzen ez dugun bitartean, n dagoen bitartean, beti limite hitza idatzi behar da, n infinitorantz doanean. Hemen zatituko dugu n berbikin, baina egia da n-ekin zatituta ere aterako zela.
n ber bi zati n ber bi bat, n zati n ber bi bat zati n, bat zati n ber bi bat zati n ber bi, orduan bat zati n zati n ber bi da bat zati n, bat zati infinito 0, bat zati n ber bi bat zati infinito 0, bat zati 0, berdin infinito. Beste bat, bi n zati n gehi lau. Limite idazten dugu eta zati n egiten dugu, bai goikoa eta bai bekoa, ez? Orduan goien gelditzen zaigu bi, bian gelditzen zaigu bat gehi 0, orduan bi. Beste bat, n gehi bat zati n ber bi. Ordezkatzen dugu, zatitzen dugu n ber bikin, bai goikoa eta bai bekoa, baino n-ekin ere aterako litzateke. N zati n ber bi, gehi bat zati n ber bi, hori da bat zati n gehi bat zati n ber bi, bilek 0, eta n ber bi zati n ber bi dela bat, 0 zati bat, 0. Beste indeterminazioa, bat ber infinito. Bueno, guk batzeko dugu kalkuladorera erabiliz, bale? Baino egokiena izango litzateke bilatzea esenbakia, gogoratu esenbakia dela limitean infinitonuz doanean bat gehi bat zati n ber n-erena. Orduan eukiko bagenu bat gehi bat zati n ber bi n izango zen e ber bi. Eta eukiko bagenu bat ken bat zati n ber n izango zen e ber minus bat. Baina, bueno, kalkuladoraz egingo dugu eta